Kaixo adizkideak, ze moz? Ondasunen zirkulazioaren arazoa bat dator arazo finantzarioarekin. Finantziazioarekin zerikusia daukaten gai batzuk aztertu ditugu dagoeneko. Ala nola, ondasunen prezioa, ondasunen balioa eta monetaren ezaugarriak. Kapitulu honetan, entitate finantzarioak eta burtsa aztertuko ditugu. Bankuek hartzen duten formula juridikoa eta aurrezki kutxe ekartzen dutena ezberdinak dira. Ikus dezagun. Bankuak merkataritza sozietateak dira, kapitala akzioetan banatuta daukate eta orientabide kapitalista daukate. Euren sede nagusia irabaziak lortzea da. Aurrezki kutxak kreditu erakundiak dira eta izaera fundazional berezia daukate euren izaera judidikoa pribatua da, baina xede soziala daukate. Ez berdintasunak alde batera utzita, bankuek eta aurrezki kutsek funtzio berdinak betetzen dituzte sistema finantzarioan. Salbu espen bakarra, hauseda. Aurrezki kutsek ezin dute akziorik jaulki, bankuek ordea bai. Kreditua, kapital, kantitate bat edo beste modu batera esan da, erosteko ahalmena alokatzea da. Kredituak modalitateen arabera hainbat kategoriatan sailka daitezke. Maileguaren iraupenaren arabera, honako kreditu mota hauek dauzkagu. Epe laburreko kredituak, sei hilabete igaro aurretik itzuli behar direnak. Epe ertaineko kredituak, sei hilabete eta bost urte bitarteko epean itzuli behar direnak. Epe luzeko kredituak. Bost urtetik gorako epea ematen dutenak itzultzeko. Zenbat eta luzeagoa izan epea, orduan eta diru gehiago ordaindu beharko dugu interesetan. Maileguaren bermearen arabera, kreditu batzuk zordunaren kaudimena eta zintzotasuna kontuan hartuz ematen dira. Baina oroar, mailegu emailek bestelako bermeak eskatzen dituzte, tituluak, hipotekak, kauzioak eta abar. Azkenik, produkzio kredituak eta kontsumo kredituak bere izi behar dira. Produkzio kredituak enpresa buruari laguntzeko ematen dira, dela inbertitzeko, dela une bateko dirugabezia gainditzeko, dela produkzio gastuei aurre egiteko eta abar. Kontsumo kredituak gaur egungo gizarte industrialean oparotasunaren arrazoi garrantzitsuenetako bat dira hainbat arrazoirengatik. askotan produkzio kreditu eskutuak izaten direlako. Kontsumitzaileari erosketak kreditu bidez egiteko aukera ematen zaionez, salmentek gora egiten dute nabarmen. Ondorioz, enpresek ekoizpena handi dezakete ekaien kostu prezioa merketuz. Zordun bilakatu direnek ezin dutelako lana utzi, epekako ordainketei aurre egin nahi badiete kontsumoak behera egingo balu edo eskaria murriztuko balitzere, kontsumo kredituak bere presio maina neurri onargarrietan mantentzen duelako sistema ekonomikoak aurrera egin dezake modu egokian. Kredituak oro har kapitala egokiago erabiltzeko aukera ematen du. Ikus ditzagun adibide batzuk. Kreditu entitateek, bankuek eta bestelakoek, Partikularrek aurreztutako dirua, soberakinakendu kendu eta gero, enpresa buruen esku jartzen dute produkzioan erabildezaten. Horrela, geldirik zegoen dirua, zirkulazioan jartzen da berriro. Kredituak kapitala kontzentratzeko aukera ematen du. Izan ere, enpresa buruak ezin izaten die enpresaren diruarekin bakarrik inbertsio premiei aurre egin. Kredituak, bestalde, produkzioa, kapitalizazioa eta aurrezkia sustatzen ditu. Izan ere, kapitalaren alokairua, interesa alegia, ordaindu gabe elegoke aurrezteko joerarik. Kredituak, azkenik, ordaintzeko oiko moduak, antzinako metalezko moneta bidezkoak eta gaurko diru paper bidezkoak saiesten ditu. Kreditua, inflazio kasuetan, ekonomia politikoaren tzat lanabes ezin obea da. Izan ere, praktikan jartzen den politikaren arabera, xede ezberdinak lortuko dira. Hau da, dirua garesti jartzen bada, alegia interes altua eskatzen bada, kreditu eskaria murriztea lortuko da. Eta alderantziz, dirua merke jartzen bada, alegia interes basua eskatzen bada, kreditu eskaria ugaltzea lortuko da. Interes oso dira garrantzitsuak. Interesek eta epekako ordainketen batuketak ematen baitute urte askotan zehar ordaindu beharko den kuota. Era askotako interes daude. Ikus ditzagun Interes 5aren kasuan, maileguaren interesa maileguak irauten duen denbora guztian berdina izaten da. Era honetako interesak, merkatuaren gora eragiten dituzten burua usteak jasana ez dituzten entzat egokiak dira. Oro har, lehenengo sei hilabetetarako edo lehenengo urterako interes tasa bat ezartzen da. Epe hori amaitzerakoan, alde zaurretik erabakitako erreferentzia oinarriari diferentzial bat gehitzen zaio. Erreferentzia oinarriak zazpi dira. Bankuenak, aurrezki kutsenak, entitate multzoenak, zeka, zorra, mi eta euri diferentziala euneko 0,7 amabost edo euneko bat izaten da. Esaterako, erabakitako oinarrizko erreferentzia euriborra baldin bada, euriborra gehi 0,7 amabost edo gehi bat izango litzateke interesa. Era honetako interesak diruaren balioaren arabera aldakorrak dira. Dirua merke dagoenean interesa ere txikia izaten da baina dirua garesti dagoenean handia. Interes mistuaren kasuan, lehen iru edo bost urteetan interes finko ordaintzen da, gainerakoetan interes aldakorra. Kuota finkoak interesaldakorreko maileguei esartzen zaizkie bezeroak ala nahi badu. Bezeroak beti kantitate berdineko kuotak ordaintzen ditu. Hori bai, interesak gora egiten badu, gutxiago amortizatuko du. Aldiz, interesak behera egiten badu, gehiago amortizatuko du.